Nerea hiriburu disekatu bat falta da hemen, elkarrizketan, geuen zuten. Bai, girotzeko ez, bai, horma hauek aseptiko xamarrak dira agian, tabernakoaren aldean. Moderno egia, igual hau? Bai, bueno, ja, postmodernoa litzateke, hiriburu batekin, ja beste ukitu bat, baina ez du askorik pegatzen. Bueno, bar glorian sartuta horixe topatuko dugulako, da gainera liburuaren abia puntua be bai, ezta? Sartu egingo gara taberna horretara, garbituarren zikin egoten jarraituko duen taberna horretara, eta hiriburu hori eta, bueno, deskripzio hori, liburuen zier hain ondo eginda dauden deskripzio horiek, eta ja kokatzen gara bar glorian. Bai, lehenengo kapitulu hori da, idazten ere lehenengo horria, edo nire lehenengo horria izan zena, neuk ere behar nuelako sartu bar glorian, eta jakin norantz ni joan, nire pertsonaiai kanpotik begiratu, hiriburu horren bitartez, edo ez dakit, ez? Pixka bat arrain begi efektu batetik edo aztertu taberna, eta idatzi ala erabakiak hartu espazioari buruz, ezta? Eta, horrela azten da, neuk ere behar nuenez, pentsatu nuen malgian irakurleak ere beharko du kokapen bat. Espazio hori, joan etorrian ibiliko diren pertsonaiak bertatik, denpora beba, joan etorren ibiliko dan denpora, apurtxuet mundu oso bat, azalien beba izaten da kontrastalien kabitzen da bar gloria horretan, ez da? Bai, pixka bat mosaikotasun moduko bat, arriskutsua izan daitekena, berroa jende bat gal daitekelako, edo ez irakurketa agian arretazko bat eska dezakez, badago hori, espazioen aldaketa bat, eta iraganeko pasarte batzuk, protagonisten haurtzarokoak, eta etorkizuneko beste pasarte batzuk ere bai, beraien helduaroa edo tabernarik ez dagoen momentuko bizitza bat. Nahi nituelako hori tabernan hasitako umeak, etengabe lanean bizitzen diren pertsona horiek osotasun batean deskribatu, baita tabernarik ez dagoenean ere, eta zer da tabernari familia bat, ez dagoenean tabernarik, eta nola markatu duen pertsonaietako bakoitza tabernan lan egiteak, barraren alde desberdinetan egoteak, sukaldeak, jangelak, mosaiko hori barne bildu nahi nuen, usainena, irudiena eta bortxarena askotan, pozarena beste askotan, bizitzarena. Sasoi bateko egoera bat, hala ere, agian galtzen doan sasoi bat ere deskribatzen duelako bar gloriak. Bai, 80. hamarkada bueltan edo kokatzen da, baina egia da, zehaztasun historiko konkreturik ez dudala egiten, orduan iruditzen zait, egon daitezkela oraindik gaur egun ere bar gloriaren antzerako tabernak gure inguruan, horko lopetegitarren antzerako familiak, antzerako bizipenak, eta batez ere aukeratu nuenean garaia eta taberna bera, atretzo hori baino gehiago uste dut, pertsonaien zauriekin konektatzen dudala, eta hori dela kontatu nahi nuena, eta bestea dela jarriko dugun lekua edo eszenarioa, baina ez zen izan eszenarioa edo garaia idaztera bultzatu ninduena, edo ez zen izan 80. hamarkadaren azterketa bat egitea nire helburua gehiago zen, batez ere 3 pertsonaia nagusien minekin eta ezintasunekin konektatze bat eta personaje horiek garatzeko gogo bat. Sentimentuak egongo dira, paisaia hori egongo da. Nekazal girotik datorren familia bat izango da, baina gune industrial baten kokatuko dena, horrek dakarren guztiarekin bebai, ezta? Hor amets batzuk egongo direlako, hor konformatzeko bideak egongo dira, edo ez, hor aldaketa hori egongo da, sartu behar zara mundu berri horretan, gauzasko dauza hor talka egiten dutenak, paisaiatik hasita. Bai, eta zuk esan duzuna batez ere bizimodu aldaketa batera presaka egokitu beharra, familia osoa egokitu beharra, eta bitartean lan egin beharra, zure haurtzaroa konparatuz oso desberdina den espazio batekin, gizon helduz inguratutako espazio tradizional batekin, langileria, milaka mugimendu, eta nola baiteko indar nostalgiko bat edo haien haurtzarora eta haien herri txikira bultzatzen dituena, eta bakoitzak modu desberdin batean gestionatzen du aldaketa hori, ez? Batzuk aurreraka egiten dute iez, beste batzuk atzeraka egin nahi dute, beste batzuk beraka ondoratzen dira,
eta bai, eta Lopetegitarren kasuan hala da, eta bueno, beraien taberna lanean dagoen Miguelen kasua ere, hala da ez berarena zuzenean, baina bueno, Espainiatik etorritako langile familia bateko semea izanik, bere familiak ere badaki zer den presaka egokitzea, eta lana izatea edo arrazoi ekonomikoak izatea, askotan ez normalean migratzeko arrazoi ez, eta horrek zure identitatean nola eragin dezakeen. Iragan hurbil baten hitzezko filmatze bat dakar, Nerea Ibarzabalek, esaten du kontrazaleko informazio horrek, badazte gure marketako bat, bertxotan bebai, Nerea pelikula hori osatu, deskribatu non gauzen, eta gainera sentimentuetan puntua jarri. Badauka, liburuak horretatik asko, deskribapen horiek pelikula hori kontatzen zabiltzenien, baina sentimentuak nagusi bebai. Hori esan didate, jende askok esan dit bertxotan ere horrela egiten dudala, nik uste duten nitzela konstiente jendeak esan arte nola egiten duen bertxotan edo nola ikusten diren. Zure ganbarakuk audiez. Ja, baina gehiago izerritzen. Bueno, ez dakit zertan izerritzen dudan gehiago. Baliteke, bai, nik uste dut iruditzen zait ikusentzunezko kultura zabalagoa daukadala, kultura literarioa baino, uste dut edo ez dakit badaukadala gauzak irudietan ikusteko joera bat edo gehiago kontsumitu dela hortik eta gehiago landu dela irudimena bide hortatik, orduan baliteke hori islatzea eta liburuan bertan ere naiz eta banekien nola hasiko zen eta nola bukatuko zen, batez ere estenek daukate pixua eta obsesio moduko bat izan zen niretzat harrapatu beharra taberna hau orrialdeetan, ez? Momentu batean historia berdin zitzaidan edo dinamismoa edo amaiera edo hasiera ez dut nahi dut, harrapatzea pila bat gauza nire ustez galtzen ari direnak edo, ez? Paisaia batzuk, personaje mota batzuk, hizkuntza hitz egiteko modu batzuk galtzen ari direnak, bizitzaren joanaren ondorioz eta, uste literaturak badaukala hortik ez, galtzen ari direna nolabait retenitzeko gogo bat, eta esateko, gordeko dute potetxo hontan, eta agian horregatik dauka joera, paisajeak deskribatzeko edo. Batez ere, Rakel eta Miguel, protagonista nagusiak, Ana eta Rakel aizpak bebai, Patxi eta Bizenta aita eta ama bebai, asko gozatu dut aitarekin eta amarekin. Bai, nondik datozen oso ondo deskribatzen dalako, hiriprobo horiek ez da, aitari laguntzen dionean Rakelek, galdera dalakon, klaro, nereak zelmataki horren beste, hiriprobei buruz. Non dokumentatu zara? Ja, eta hori bai, eta tabernaz, eta 80. hamarkadaz, bada nire inguruaren parte, nire haurtzararen parte, bai tabernak, taberna asko egon dira gure bizitzan, etxean, gertuago, barrurago, ostalaritza beti egon da hor, eta herrikirolak bai, baserri inguruko familia da nirea, orduan azkenean hori dena itxatxita daukat naiz eta orain ez naizen horrelako inguru batean ibiltzen edo dagoeneko baden iraganaren parte, badan nigan dagoen gauza bat, bada bai Patxiren figura gizon mota hori ez, gizonaren definizio hertsiena eta zurrunena eta ohituta dagoena, animaliak bezatzen dituen moduan, pixka bat emakumeak ere bezatzen ez, ez da parez pareko tratu bat beti da, nik ordaindu dut zugatik, bezatu zaitut, esan dizut nola egin behar duzun tira harritik eta orain egin behar duzu ez. Zirrikitu barik sartzeko bai, bere barrura eta sentimentuetara. Metafora handi hori idiekin gertatzen dana, idiek askanien ferratzen zuz eta zelan sartuten zure euren barrure, bortxaz badabe bai gizon horren barrure ezin sartu, ama, ez da? Ze ama dan, eta amindanak berantzat, eta hor guztian inkomunikazio handi bat badagoelako, familiaren artien, isiltasun hauekin oso ondo isladatuta dagoena bebai, zerpentzea emoten dagoena, barruan geratzen dana nerea gero bueltaka irakurrita gero. Bai, uste familiak badirela orokorran instituzio handi bat, isiltasunekin funtziona dezaketena, edo ez, gauza gorde, eta bereziki hemen, familia buruak edo aita ama ez, eta emakumeari eskatzen zaion sakrifizio guztiaren jabe eta isildu, eta nik uste momentu baten funtzionatzen duela emakume horren figurak alabengan,
ispilu moduan edo ez, nolako emakumea izan nahi duzu, obedientea eta arduratsua eta bide bat jarraitzen duena, baina gaixotuko dena, behar bat eta hilko dena eta akabo, edo emakume errebelde bat eta errebeldia hori kanalizatzen asmatzen ez duena, eta berdin sufridu izakena gainera horrekin ez, orduan badago uste dut genero rolek indarra handia daukatela hemengo personaje guztiengan, bai genero rola jarraitzearren edo ez jarraitzearren gertatzen dena, ez? Eta inguruak nola erantzuten duen horrekin. Eta alabak, Ana eta Rakel, jarraitu arren, ez zarreitakoa, gitxi gora bera batek, naiz eta ies egiten duen, bestiek ere ies egin nahi du ezin du, dinot, Rakelen iluntasun hori, Rakelen ametsak ezin bete, Rakelen ezintasun hori, zoriontsu izateko bai, Ana gehiago saiatzen da, agian, ze kontrapuntu lagunean, Miguelen bebai, bera ere badutelako lagun, baina ze historio ezberdinak hirurek ekartzen dutenak? Bai, batez ere euren hirurengan, zentraltasun eurei hirurei. Baina ezin ametsak bete, ez batek, ez bestik, ez bestiek. Bai, eta haien horregatik geratzen zaio olako tristura kutsu bat edo liburuari, nik uste dut Miguelek bai betetzen dituela, amaieran ez, zabal ikusten da, baina Miguelek lortzen du hortik alde egitea eta bizitza bat izatea eta suposatu dugu bizitza aske bat eta identitarioki ase beteta. Anaren figura da, itzulera bat, itzulera bat berak berezi ez egin nahi zuen leku batera, baina agian ez diona bere buruari aski amesten utzi, eta beste bizitza bat hirian eta beste lan bat, baina alaba bat agertu zen, orduan itzulera bat beti egin izan duen hortara, tabernara. Eta Rakel ere, azkenean erdi obeditzen edo, aita zaintzen amaituko du, nahiz eta bizitza osoan, erabateko talkan mantendu den harreman bat izan denez, baina hori askotan gertatzen da, zahartzen direnean gurasoak, nola nork hartzen duen horren gaineko zaintza, nola aldatzen den maitasun gorroto hori ze forma hartzen duen, interesgarria, edo gogoan eukan behintzat, helduaroko pasarte hori edo ikusteko baita, ikusteko personaia horiek, amaitu ordez pin-pon-pun, gero amaitzen da liburua, ez dakizu nola, bizitza amaitzen den moduan, ez amaitzen, jarraitzen du. Claro, hori bebagarralako, eziketa, jaso duguna, zer garen paisaia, dinot, nonguek garan, orain sasoiak aurrera egin ala, eskapatu algara gehiago de gutxiago, baina sasoi baten oso zaila zen eskapatzi bebai, nonguek garan, eta, badakar liburuak kontatzen du horri buruz bebai, ausardi hori esan duguna, ausardia falta hori bebai, zer egin? Bai, eta lekutatik alde egiteko, gauzak behar direla, baldintza materialak eta soziala behar direla askotan hori ere ikusten da, lanaren esklabo denak ezin du alde egin, dirurik ez daukanak, ez Miguelek aurreztu egin nahi du alde egiteko hortik edo bere bizitza garatzeko beste leku batzuetan, baina dirua bildu behar du lehenengo, dago, gaur egun dagoen egoera antzekoa jende askoren bizitzan segurunetik, ies egin ezin bat, lotura ekonomikoagatik, familiaren loturagatik eta familia barruan aurre suposatzen zaizkizun rolengatik, beste mila arrazoirengatik. Eraso bat egongo da bai, liburuaren abia puntu izango dana, eraso sexual bat, krisi ekonomiko hori esan duguna, azpitrama asko egongo direlako, gaixotasuna, hitz egiten dana, ez dena hitz egiten, giroak deskribatzeko esan duguna, zenbat leku ezberdinetatik ibiliko garan. Ze esan dute irakurleek, Nerea, irakurrita? Oraindik ez ditut irakurle talde asko bisitatu, batzuk bai, denetik, ez dakit, jendea gustatu horakotan izaten da, gustatu zaionak esaten dizu, zaiona gustatu ez dizu esaten, orduan ondo, baina, orokorrean askok esan didate hori, tristura edo iluntasuna edo nolabiteko, utzi diela olako melankolia moduko bat, nik esaten nien, espero dut iluntasun hori ez izatea kolore beltzaren izatea more ilun bat edo ez dakit, saiatu naiz personaiak xamurtasunez ere jazten eta
maitatzen, naiz eta sufriarazi euren historioan, ez da, xamurtasuna, maitasuna, edertasuna bilatzen euren bizitzetan.